Euskal Herritik urrun kartzelan daude hainbeste euskaldun, preso gaixoak kalean behar luketen hainbeste lagun. Zenbat senide errepidean, zenbat ume motxiladun, errigintzatik eta kalean, badaukagunez non jardun, denen bideak zabaldu arte, oinez jarraitu dezagun. Edo zeinentzat baita bizitza duin bat euskubidea, baina ezkila izanik herri mugimenduen kidea. Euskal Herrian zenbat ekimen, zenbat jente eta idea, banaka edo isolatuta, hori segara airea, eta elkarren aldamenean egin dezagun bidean.